Erakusketa honen gaia zama da, zama kalea alguntze bezala, kalea hartu nahi izan dugu pixkat, ardatz bezala, eta kalean eta alguntzegune bitartean ze gertatu daiteken, ez? Eta obra gehienak dira, batez ere prozesu obrak dira, ez dira obrak bukatuta daudenak, baizik eta dira prozesu baten ondoriozko obrak dira. 2 urtez behin, berdintasun sailak ITU erakusketa, urte baten ITU lehiaketa eta beste urte baten berdintasun sailak antolatzeu, ezta? Orduan aurten eskatu digute guri ere bai laguntzeko eta ze ideia geneuzkan eta ze artista bururatzen zaizkigun eta horren arira erakusketa hau sortu da. Dauzkagu 5 artista gaude hemen eta azkenen bakoitzak bere ikuspuntua dauka eta lantzen du kalea eta generoaren inguruko hausnarketa bere erara, ez? Dauzkagu instalazioak, bide proiekzioa eta gero argazki batzuk azkenen instalazioa dira, ze objektu batzuk indijoazte eta nik esango nuke danak instalazioa direla. Bueno, 2 lan dauzkagu, hemen ikusten dana hemen atzen da bat, zama izena du, dijoala hemen hor aurren dauden beste objektu batzukin. Eta azkenen hau da prozesu bat, momentu honetan holaxe da ona, eta hasi-zala kalen altare moduko batzuk jarri genitun, pixkat bisibilizatzeko Tolosako gune ilunak edo zeintzuk zian, eta bertan altare horiek jarrita sortu nahi genuen jendengan zeo zer ez, holako bereien imaginarioa martxan jarri eta pixkat bisibilizatzeko puntu horiek zertan suertatu zaitezken da. Orduan, bueno, hortikan pixkat hausnarketa egiten, atzeko lanakin jarraitu dugu, eta honek izena du esto no es un burka, hemen gainen jartzen duen bezala, eta honekin azkenen da honen ondorio bat, ez? Pixkat muturrea eraman dugu emakumean egoera, ez? Vulnerabilidade hori muturrea eraman, eta orduan proposatzen duguna da pixkat jendeari pentsatu arazteko, ea horrela jun behar dan kaletik ez sentitzeko halako arriskua edo ikara, ez? Edo beldurra. Orduan, pixkat horrekin bueltaka proposatzen duguna da erakusketa ikustea jantzi hauek jarrita. Pixkaten sentitzeko zer dan hola jutea eta ze suposatzen duen, ez? Emakumearentzat. Nik indetena da, hausnarketa bat indet pixkat generon ingurun, eta orduan naiz muitzen pixkat ze limite dauden bai feminismon eta bai matxismon. Eta hortikan pixkat oinarritzen inditut 2 eremu bezala gela baten, eta hoik askatzeko hortan zehoze lortzeko o elkarlan bat lortzeko ze bidek egon daitezken. Alde batetikan bai kanpon daudenako bai barrun daudenak daukaten mina euki dezaketen mina eremu hau eta inguratzen balin baia, eta gero baita beti daudela alde batetik bestea ibiltzeko aukera beti da hola. Eta batez ere gero aukeratueten testun, azkenen korapilo hontan bakoitzak baukala bere aria, bai neskak, bai mutilak, bai denak parte hartu dezakeula eta denak askatu dezakeula.